Bueno, atxaldeon danoi, gaur ikerketa batekin etorri naiz. Ah, gaur ere. Bai, ikerketa bat, bueno, unibertsitate batek ikerketa bat atera du, egunean lantokien egiten digun lehenengo akzioak egun guztiak kondizionatzen dutela. Hau da, aurren egiten duen gauzak, egun guztiako balio dutela, honeako edo txarreako. Ja. Bai. Beraz, lantokian, hanka nola jartzen dugun eta zer egiten dugun hasieran, bai, gero bai. Ala joango zaigu eguna. Garrantzitsua irutu zait, ba, hemen txipa hobetzen juteko, ezta? Ja. Hemen beti gauzak hobetzeko egiten ditugu, eta lehenengo gauza hause da. Asaiatzen geha behintzak, jo, atea hotu zatea, bakoitza be familikoa eta bakoitza zehara. Baina, bueno, autoa ondo aparkatu mesedez, kuesti jogu da, gomendatzen dute garraio publikoan jotea, baina lantokian parkin eman ima dao, autoa ondo aparkatu mesedez. Zuk gaizki aparkatzen badezu, gero keskarekin engozea, batzutan, eta besteak izorratuko dituzu. Hau da, Maradonak esaten zuen bezala, marra zuri jai jarraitu. Hoize. Bai, kotxe ondo utzita, eske bestela esto, gaizki uste mazu, igual bintzako tokiak entzen naizea, igual iduntzako izorratzen naizea, ta gomendatzen dute autoa ondo aparkatzea. Ulertuta, ezta? Oso ondo. Vale, hoize. Beste bate badaukau. Ez agurtu mundu guztia. Esatzen du agurtzeko batik bat igual pasilluan edo zure planta onduan daudenak. Zure onduan daudenak. Etzeala ez Nebraskako gobernadoria ez aita santua mundu guztiari agur esateko. Ah, ez? Esaten du pixka, oso estresanti omen dala. Bai, bai, bai. Mundu guztiari agur egitia eta pixka bat dependentzia bat sortze omen dula ea agur hori bueltatzen dizuten edo ez. Eta aiz egiten du, ba, lurrera begira sartu, pum, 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 inori kasurik egin gabe. Esaten du aurkitzen zeanakin baietz. Agurtzeko, bai, jo, ez, ea, beste tokita juteko kaso, inon, ez da gizera, gizera. Parean tokatutakoa, bai. Parean tokatutakoa, bai, baina ez mundu guztiari igual beste planta batea joan, beste ofizina batea joan, kaso hemen aiz, bai, eta guri ze importanza igu. Beste bate badeu, garrantzitsua benetan dela, irriparreak ez dituzte kobratzen. Esaten du, irriparrakin joateko, hemen ikusten lauak maien daudenak, bueno, bostak, zeiok. Nahiko irriparra resekua gara ez, ez da? Nahiko simpatikoak. Lehenengo partien meintzat, esatezu, ba, bueno. Guapoak eta simpatikoak. Ba, oida, guapoak ja ez dezango, zue, bai, baina ni, nahiz, autobomboien aziko hemen, simpatiko bai, ez da? Bai, oida, bai, bai. Bai, baina batzu izugarri gustatzen zaie, irribarri. Bai, hoize. Ez du esaten bai, ematen, zera, Batman Joker bezala guztien, hola joan beharra, baina bai, batzutan kostek ez zaio jendei irripar batekin sartzea. Eta horrek asko balio mendu, bai behantzako eta bai bere onduan lan egiten dutzen dantzako. Bai, batzuek ematen dute, tira, ospina oso ondo dutela, erabat muturtuta. Bai, bai, edo hileta batetik da doztila edo tripako minakin daudela. Tripako minakin jarraitzen, hau xera, kontuz urrengoa, kontuz kafea eta zigarroarekin. Hau da, hemen bi parte daude, batek esaten dute hon egiten ditela eta beste batzuk ez. Hemen normalena da, kafe eta zigarro hartuta gero automatikoki komunera joatea, ez da? Finak izango geha. Edo jugutarrak esaten duen bezala, kafea eta zigarroak gero golem. Oiz. Bueno, gomendatzen dute goiza horra ez azteko. Ez talako bate osasun garrila. Eta azteko, ba, bueno, pixka gehiago janez, edo goetu gozalduaz, edo bizioik pixkat alde batera, edo eguardi partera nio guztiaz. Ja. Ez dakik kaso asko ingo joan, baina, bueno, hemen alagartzeu eta zik irakurrita pakia. Ja, ja, hau universitateko donzu hauek egindako ikerketa bada. Bai, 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 mitxigan goi, bak, dana errez ikusten dela. Ja, bai. Bai, beste bate bat daukau. Ez hasi gauza zailenetik lanian, bat. Bai, esaten komentatzen du, ba, morala gestean mendula gauza zailekin hastea. Hemen ez dakit oizte aukera dakaten, lanak aukeratzeko, ez errexen hartuko, baina, bueno, gauza errexakin hasten bagea, ba, hobeto jungo gala eguna, gauza zailekin hastea, baino, zaitik efekto kompresodero, efekto bufalo pasatzen da, gauza zailekin hasi, eta guzti ja, hola bukatzia. Bai, nahi tokatu ze izan duzait, hola bufalo maton duan, eta nahiko egitea zen nekagarria izaten da. Beti hola keja eta buf. Kompresore edo bufalo efektua. Baina, zaila ikusten denik aukeratzia zer dan erreza eta zer dan zaila. Eta lankidea, ere? Lankidea, ere. Tokatzen ze izan duan, zertan tragatu inbiazua. Eta, bai, zinkuzua. Bai, beste batean badaukau, informatikarekin lotua, barkatu nire estropezioa. Posta begiratu baino zeharka, esaten du ez posta guztiak behiratzeko lehenengo aldiz, oizian. Ah, ez. Ez, esaten du gain begiratu bat egiteko eta bakarrik garrantzitsuenak hartzeko. Ireki gabe, segunda zeinek bidali. Edo bestela, bi posta ukitzeko, bat gauza garrantzitsuetako eta bestea gauza, ba, bueno, ligerogoko edo harinetako. Bai. Esaten du, laneko gauzak behidatzeko, baino, pixkanaka. Ez gehiagi.
Eta ez galtzeko denbora, ba, igual, kuadrilakoek larun batean zagardotegia da, ola, abisatzeko bialdeten dituzten, ba, 25 emailoiekin, da, oidanakin, ez energia eta esfortzuk galtzeko. Eta azkenekoa, eta garrantzitsuna daukau, dala, goizetik telefonoz ez bazterrak nazkatu. Nik hau nirek esan batik bat gazteako, oin irratizatxo zatela, gazteako gure lankidei, badao pertsona bat, gazteakuak normalian ordu batian bazkaltzea jesten dira, eta ordu bak eta amarrian beti telefonotik deitzen duna. Hade, zeati deitzen dezu, zu izango zea, bai, zuzea, bai, hemen dik esaten dizut, ez deitzeko, ez daude, ez dizu inorrak hartuko, eta irianekoak ezkiak telefonoi hartzea jongo, zati gure kompetentzitzik at dao. Koixeren nion esan. Eta bestela, ba, Josei nahi eskatu, ezea mugikorra eta ari deitu zuzene. Hoixe nahi nion esan, beste ikiz. Mezuta guzti. Mezuta guzti, bai, bai, ezka, ja, nazkatu jo, ja, unero, ez dakit zen manidan, zen kristo deitzen duen, beti persona berdin dago, pentsatzen dut, orduan gatik berdin izan guala. Eta zu gartzen duzu telefonoa. Baina, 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 jotan tokatu zaita. Baina, eta gazteata, ja. Gazteako akalau dut, ez, bale, bueno, ba. Irri fartxo bat, esken iozu, basesan duzu, bale. Bai, zaitzen, goizia esteitzen biziko orduan, padron. Oia, oita marzara, bada, bai, bai. Zuek, nolako goiza izate duzu, lantokian nolako hasiera izate duzu, padron? Ba, hasiera... Ondo, bai, lasaia. Padron lasaia da, bai. Bai, zigarrotxo bat eta razen. Bai, kostatzen, bai, bai, komuneti, pasa. Nizera horrekoa... Etxean, etxetik egiten dut lan, orduan normalian errex. Suabe, bastan gara, bai, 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 segun eta segun ez da. Batzutan gorrago, zenbat eta lan kopur gehiago izan, ba, eta estresatuago hasi dati, baina saiatzen gara umore honez, azten, beti egun. Bai, saiatzen gara bintzen. Bueno, eguna humorera saiatzen gara, azten. Gero, umeekin tokatzen baldin mazaizu, goiza moldatzia, ba, igual bulak abukatzen zu, ez da? Bak izuzte pasatzean, osak, baina, bueno, bestela. Eldukine, bai, Arantxa. Zenekin? Eldukin tokatzen mazaizure. Bai, baina nik elduk ez dituz izaten ordu hortan. Umiak. Eta estresakin azten deguna normalea. Baina, bueno, bestela bai. Ezin besteko izatea, kafe bat behar dela, egun ondo azteko, oire gila. Lana ez da, eukitze utxagatik ere eskerrak emanez, azten du, ia goiza. Hori aurreneko... Beste bat zuboko rodaude. Zatezu, bueno. Adaxe, eta horrekin konsolatu behar. Naiz eta gero baldintzak. Hai, hai. Gu oso dago. Adan moduko. Gu, kategoria. Baite egiten bai musu bat, hemen berriz. Musu mila. Azpaldio eta kaldu dituzu puto guztiak. Pagadi beti humoren ez etortzen zaigo. Que saiatzen da, saiatzen da. Ez da eta autoondoa parkatzen duen eta guztia. Bueno, autoaren batzutan bai. Baina humorea bentsat, sekulako ekartzen du Pagadik, eta eunon, altua. Saiatzen gara. Eta balde da, saiatzen gara. Saiatzen gara, hori da. Aizue, eta ikerketa honek ezaldu esaten, lana bukatu ondoren zer? Hori... Astean, kaina bat, aste buruan gintonei bat. Ah, bai? Ez ondik asmatu, eta? Bakarrik.